duzunean, aurrera. Vale. Goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu, eta ostegunero bezalaxe, aurreko asteetan oporretan izan dira, baina bueltan ditugu sustatuko lagunak. Eta badakizue irratibidez entzungai eta Twitch bidez ikusgai duzu saio hau, zuzenean. Eta aurkezpenak eginda bagoaz ongi etorri ematera Luistxori. Egunon, Luistxo? Bai, egunon eta urte berri on, Urte berri on. segure erratiko entzulei eta Twitcheko ikuslei posible hoiei ere bai, aurtengo lehenengo Saioari. elkarreko saio Bai. honetara. Luistxo, zer moduz? Bueno, pues ondo, hasi gara lanean, nire oporrak atzo amaitu ziren. Baina, bueno, oporretarako ere bazeuden albistetxo batzuk sustatun, egunero ez da argitaratu, baina gauza batzuk bai, eta Bai. orain bai eguneroko martxari hartu diogu, eta uste dut, bueno, jai egun hauetan agertu diren gauza batzuei begiratuko diegula gaur. Primeran. Bueno, esan dugu, albiste pila bat, atzo ere webunean sartu nintzen, eta hoxe, batzu, norbait lanean egonda, Luistxo. Edo igual aldez aurretik, hola, Trukotxon bat bazegoen. badaukagu tresna bat publikatu hau bihar goizean, Aha. edo Bueno, asteburuan. bueno, Ez sekretu da, guztiak ez ditugu kontatuko, bueno, ez ez da. da alako garapen teknologiko hain Bai, bai. ez ezaguna, Ez, gauza ez, da, ez. interneten artikulu baten programazioa Egin daiteke. planifikatzea. Eta, bueno, lan Primeran. pixka gehiago egin genuen aurreko egunetan, esan dezagun. Eta, bueno, arreta pixkat ere bai, pues, ez dut uste gaurko mezu selekzioan jarri dugunik, baina sustatu egon zen, nola baitu esan dezakegu, Hori da. pizkundea ekitaldian Bilbon, eta hango berri ere ekarri genuen. Bai, primeran. Bueno, kontu ugari, baina esan dugu, aukeraketa bat egin behartzan, egin dugu, eta nondik hasiko gara, Luistxo? Zeuk esan, venga, bota. Espainiako gobernuak eta Eusko Jaurlaritzak egindako hitzarmen bat, edo? Luistxo? Bai, Espainiako boletin ofizialeko albiste bati erreparatu genion, egun batzuk lehenagokoa, Bai. baina, bueno, pues, urteko lehenengo albiste bezala hause publikatu Bai. genuen urtarrilaren batean Batean, bai, bai. gainera. Eta, bueno, Euskorpora izeneko proiektu baten berri eman genuen, halako jaiotza edo iragarpen bitxi bat eduki zuen, batzuek sorpresa sartu zutelako, Vale. iaz izan zen, 25ean hain zuzen, baina, bueno, kontsortzio bat bezala antolatu da, erakunde publikoek eta pribatuek montatu dute, euskararentzako korpus eta tresna informatikoak sortzeko ekimen bat bezala, Vale. eta horretarako finantziazioa, bueno, Eusko Jaurlaritzak iragarri zuen berea, eta lotu da, Eusko Jaurlaritzak negoziatu du Espainiako gobernuarekin, eta Espainiako gobernuak 10 milioi terdi euro jarriko ditu, Bueno. poltsa honetan, urrengo bizpairu urtetarako, eta, bueno, justifikazioetan irakurtzen duzu, bueno, Espainiako gobernuak baditu korpusak eta tresnak garatzeko bere hildoa, eta espainieraz gehiago gastatuko dira, baina, bueno, pues, kontuan hartu dituzte estatuko Beste hizkuntza. hizkuntza koofizial horiek, edo Vale. regional hauek, eta, bueno, pues, ondo Euskal Herrian inbertituko da, nik uste dut, bueno, pues, hemen daude, honetara dedikatzen diran ikertegiak eta adituak, eta kontsortzio horretako enpresak, eta, bueno, pues, zer egiteko. Egungo eta etorkizuneko ekimenetan euskararen presentzia bermatzeko beharrezkoa diren jarduerak bultzatzea, Vale. hizkuntzaren teknologian alorrean. Bueno, pues,
korpusak erabilgarri izan daitezen jarduerak bultzatzea, hala nola anotazioa eta etiketatzea. Hau da, teknikoki zein behar dan korpus hoiekin, Mhm. e, eta azkenengo puntu bezala, landutako transferentzia bermatu enpresetara, gizartera eta Europako beste datu plataformetara. Honekin nik ulertzen dut, ekimen publikoz finantziatzen bada, Mhm. emaitza ere, direlako korpus eta tresna horiek, ba, bueno, enpresetara, gizartera eta datu Bai. plataformetara modu eskaintza bat dala eta irekitze bat dala eta bueno, pues Mhm. ongi etorria izango da Bueno, bueno, Euskorpora eratuta dago eta hasi da lana banatzen ere, hasi dira lanak egiten bueno. hori jakin badakigu eta bueno, nik uste dut ba 2026an emaitzak ere ikusiko ditugula. Emango digute berri, nik hori espero dut. Ez dakit horretaz ez dakit ezer Vale. konkretua, baina nik uste dut Bueno, etorriko direla. ondo da. Ba, seguro zerbait, iristen baldin bada, Bai, kontatuko dugula, Luizio. bai, bestela txinoek asmatuko dute zerbait eta haien alden artifiziala egin euskaraz ere egingo dugu 2026 honetan. Hori ere segurutzat ematen dut. Bai. Bueno, ba, hoxe, urtarrilaren bateko albiste batekin hasi dugu gaurko saioa, baina abendura egingo dugu. Ze Venga. abenduaren 23an, hor Gabonetan murgilduta, Ogrotariko euskal hiztegia eta Iñaki Segurolaren lanen webgune bat, zabaldu da, segurola.eus, eta Bai. hau zer da, Luisjo? Segurola.eus. Abenduaren 23an Bai. aurkeztu zen, egun hori izan zalako urteurrena Carrero Blanco etak hil zuen operaziokoa. Ah, Madrilen 73an. mhm, 50 urte baino gehiago. Eta hori izan zen ogro operazioa. mhm, Eta Iñaki Segurola idazle eta hizkuntzalari eta zirikatzaile genialaren goitizena Azpeitian, bere herrian, eta inguruan pertsonak ezagutzen zutenen artean zen ogrue. vale. Bere izaerarekin ere pixkat ala zetorren. 2022an hil zen, 50 urterekin, bere Mhm, buruaz beste egin zuen, genio bat zen, eta, bueno, ez dakit, genioaren buruan sartzea, bueno, haren lagunek, arrezkero, egon dira biltzen beren lanak, ikusi dezagun, sartu vale. gaitezen webunean, partekatuko dut irudia. A ber, albistean barik ideia nahi dudana da. Hortxe, ba noa. Hemen, hor ikusten dugu, Bai. elkarrizke bat atetik hainbat keinu eta dizkiote, atalak ilustratzeko, Mhm, audioetan eta adibidez gauza politak daude. Hil baino hilabete batzuk lehenago jaso zuen argia saria berak eta lankide mhm, batzuek egiten zuten hankak lurrin irratsaioa, hau Azpeitiko kontrako estarrixe irrati librean zabaltzen zen, eta bueno, pues hor daude, ez? Barriketan jarrute zuten elkarren artean, eta bai. ahotsetako bat, ba seguro lana da, katxondoena agian, ez? Zer gehiago, ba, bueno, bere idatzien bilbidea, eta ogrotariko euskal hiztegia esan duzu titulu hori Bai, titulu hori eman diozue diote albisteari, bai. albisteari eta bueno, atal honi ere hala Bai. bere lanetako bat izan zen orotariko euskal hiztegia dela euskaltzaindiaren hiztegi konpletoena, hiztegi historiko bat Mhm, da, ez da hiztegi normatibo bat definizioena bai. euskara batuen hiztegia ez da, baizik eta euskararen historiaren hiztegia da. Mhm, Eta bueno, ba honetan ba lan izan zen urteetan ba langile bat bueno, segurola baino lexiko gehiago, ba 20. Mendean inoketzekin eta orduan baina ez bakarrik zaharrak aurkitu berriak ere asmatzen ere sekulakoa zen eta egin dute halako bilduma bat terminoak berak bai. esana pedantargi, pegatinkidetza,
Eta, bueno, gainera, terminoak daude hiztegi honetan, baina gehiago ikusi klikatzen baduzu, bazoaz delako testu edo audio referentzia da, Mhm. non Nondik atera duten, ez? bai, Jakiteko. por Culinary Center ere bota zuen, Donostian dagoen instituzio hau, Bai. pintxopotekumean, pintxopotea egiten dutenei taka zapla emateko zerbait izango da, Mhm. persona non grata, hau gogoan dut, lehen esan dugu, argia saria jaso zuela, Bai. eta Greta Thunberg, Bai. bueno, pues azken urteetan famatu bihurtu Mhm. den emakumezko gazte hori, ekintzaile Bai. bat, eta Bai, bai, bai. Greta ze ondo erortzen zaion jenteari, baina bera persona non Greta zela, ez? Bere burua horrela, bera etzela Greta Thunberg, eta etzen, eta ez dakit pertsona grata ote zen, baina eh, eh, zerbait utzi duen pertsona bada, ogrotariko histerio bat, Mhm. orotarikoa ere bai, eta, bueno, Bueno. pues, bisita bat merezi du, edo Bai, gogoratzen bai, bai, bai. zeanean, behar dut, txiste bat behar dut. Norberaren buruak ematen ez duenean, erabili ezagun Iñaki Segurolaren burua, Mhm. segurola.eusen, eta birzikla eta kopiatu dezagun lotxari gabe, ark esandakoa. Bai, bai, bai. Ba, horixe. Esan dugu, segurola.eus webgunea, Hori da, eta erraz hortxe aurkitzeko. bai, bai, bai. Primeran. Bueno, eta hau albiste izan da, 2025ko albistea izan da, Spotify inguruan hainbat artistek boikota egin dute, Spotifyetik kanpo daude, hainbat euskal artistak, eta, bueno, konta iguzu, Spotifyekin bi albiste, bat Bai, berria, bueno, bueno, konta iguzu. lehenengo Euskal Herrikoa Bai. esango dugu. Bueno, Mhm. aurretik ere albistutxo batzuk ere irten ziren, sustatun eta beste medio batzutan, ez dut uste hona ekarri genuenik, baina, bueno, Ez. nola Spotify eta batez ere bere nagusia, bere hiperraberatz tekno Mhm. jauntxo bat, ba, Israelen aliatu bezala eta hango industria militarretan gainera, ez da, Bai. ez den hoteletan, hori ere ez Ez, ez, dakite, ez. zilegi litzateke, baizik eta alako kontuetan inbertitzen eta aberazten ari den pertsona bada, Mhm. eta orduan, ba, dei bat egonda, globala, Spotify-ri boikote egiteko, irteteko hortik, ez entzuteko. Bai. Eta euskal Mhm. musikari talde batek egin zuen deia, bueno, gu irteten gara, beste inor ez dugu juzkatuko, baina agur. Bai, hori da. Eta horretaz aparte, ba, abenduan jakinarazi zuten musikariak.eus sortzen zutela, eta ba, euren musika orain hor dagoela entzungai. Eta, Mhm. ba, a ber, ez dakite audioa pasatuko da, baina kobratuko du. Bestela jarriko dut, Bai, ez dute Spotify bat egin, hemen sartu Ez, ez. gara, eta web Mhm. bertsioan ikusten dugu, baina mugikorrean ere oso praktikoa da, gainera, Bai. instalatu esaten dizu, baina ez duzu instalatzen aplikazio bat, baizik eta webgunera sarbidea, baina Vale. funtzionamentua da aplikazio bat beliz bezala, eta Mhm. entzuten da, eta orduan, Bai. ba, ez dakit zenbat talde eta solista daude, ehundaka batzuk, Bueno, eta zerrenda albistea eta bezanen, nik uste 160 grupo, bai, talde bai, bai, eta izan jente zirela, asko. osea Bero, bai, kontua da, bai. hau egin dutela Bandcamp izeneko plataforma libreago bat, norberak bere Vale. musika jartzeko, eta orduan Mhm. ez dakit guzti horiek daukaten audioa hemen, baina hemen daudenak Bandcampeko fitxeak ezertzen du. Orduan, hemen egiten badiozu botoi bat ausaz eman diot, ez? Bilaketak ere funtzionatzen du, ez? Mhm. Hemengo famatuena, ba, ez dakit Fermin Muguruza den, baina, bueno, ez dut aipatuko nire generazioko aguretxo bat, gazte baten gana jo dezagun. Vale. Hemen txar, nor dira txar, ba ez dakit, baina entzun dezakegu, entzun izeneko kantua, a ber. Mhm. Akopleekin, gitarra bat, edo zeote hau ez, edo Bai. txirula bat. Adoa, audioa!
Da, hotza iristen luztu. zain nengoenea death metalaren Bai. alakoren batekin etorriko zen, baina, bueno, a ber, juizkurik egin gabe, Tsar hemen dago, beren soinu metaleroak, Mhm. ezagutzen dituenak, eta, Vale. bueno, pues, hor daude. Mhm. Musikak entzun gai daude, baina, bueno, Bandcamp da alako erosketa voluntarioetarako toki bat ere, bai, ematen diozu, Mhm. bueno, batzuek prezioa jartzen diote musikari, nik zer dakit, 3 eurotan deskargatu gure diskoa. Eta, Ah, ematen vale. diozu, eta orduan musikariak.eusetik, jeisten dituzu unetxo baten, bertan ez entzuteko ere, nahi baduzu, zure gailura Ja, mangarrira bai, bai, bai. sartu, Mhm. eta bueno, pues, 3 euroan jaisten duzu, Tsarren bilduma bat, edo kantua banaka, edo nahi duzun bezala. Mhm. Eta, Bueno, bueno, eta logo bat dauka, Palestinako banderaren kolorekin egin dute, bai. eta ikusi, Play hurra, bai, esango genuke. eta ikusiko dugu, eh, nik uste dut, pues, ekimen solidario gehiago egongo dirala, Mhm. Palestinarekin, aurten ere, Bai. zoritxarrez, kontu hori eh, oker eta ilun egoten jarraitzen du, eta uste dut, plano teknologiko, kulturalean Bai. eta ekimen solidario hau indartuko dela, eta akaso beste batzuk ere sortuko dira. Mhm. Primeran. Bueno, ba horixe, musikariak.eus. Hortxe Eta eta honekin lotuta esan duzun bezala, Spotify, eh, Spotify osoa kopiatu dute. bueno. Pirateatu dutela, jakin dugu. Mhm. Merezia du. Bueno, egia esan, ez dugu aurkitu, bueno, hor dago. Baina, Vale. ez dakit zenbat, 300 terabit dira, eta ez Guau. dakit, 256 milioi pista, hau da, ez dakit kantu individualak dian, zehazki, baina, bueno, Vale. bizitza batean entzuteko modukoa, eta uste dut dena jarri dutela algo multzo baten, eta hau egin dutenak dira Anas Archive. Anaren artxiboa Artxiboa. izeneko webgune bat da, Vale. hor dagoena, eurak esaten dute kultura gordetzen eta geroratzen ari direla, Mhm. aplikazio moral altu bat, eta kontrakoek esango dute lapurretan eta piraterian ari direla, beste irakurketa moral bat, guk Bai. esango dugu, gauzak doan kultura libre, modus libre eta merke batean kontsumitzeko plataforma bat dela. Del. Eta egin dutena da, hau, aukera zegoela ikusita eta lapurtu dute, edo kopiatu dute Spotify guztia, data baten arabera, igual Mhm. orain beste segurtasun kopia batzuk, neurri batzuk jarriko zituzten, ebitatzeko hori, ez dakit. Bai. Baina, bueno, 2025 arte publikatu dan gauza asko, eta metadatuak eta hola ere bai, ez? Mhm. Baina, bueno, ingo duguna da, bisita txiki bat, Anas Archive Vale. honetara, artikulo bat ere merezi du bere propio, baina, bueno, Anas ikustea, Archive bakarrik, hau egin dute edo aurretik beste ez. Hemen batez ere da liburua. aha, ados. Eh? Orain ari naiz erakusten, Mhm. eta bilaketa bat egingo dut, nazioarteko autore kontemporaneo bat, Stephen King, Vale. bilaketa bat egiten dut, eta daude fikziozko liburuak 25.000. Buah, pentsa. PDF-an asko, baina EPUB dala irakurketa liburu Bai. elektroniko baterako formatuan, 21.000, Mhm. eta, bueno, pues, 6 hizkuntzatan ere bai, eta, bueno, pues, espainolera ere murriztu dezakegu, edo frantsesera, Mhm. Euskal Herrian irakurtzeko, eta ordenatu dezakegu demagun, Pentsa. berrienaren arabera, Aha. eta zer agertzen zaigun, bueno, pues inglesezko, barkatu, frantsesezko ale bat agertzen zaigu 2025ean datatuta, Bai.
No tengas miedo, hau ere 2025koa omen da, gaztelaniaz, eta gero, ba, bueno, pues, haz ver el instituto, no tengas miedo, eta plus noir que noir. Eh, Mhm. titulu hauek ikuste ditugu, izango dira Espainian eta Frantzian, Ja, bai, bai, bai. zertu direnak, eta, ba, Mobi edo EPUB da, bi formatutan, eta hartuta jaitsi ditzakezu, eta, ba, literatura eta, zientzia divulgazioko eta aldizkari zientifikotako artikuluak ere, a tutiplén. Eta, bueno, pues ez dugu hola bilaketa bat egingo, baina euskarazko euskal autore bat sartzen baduzu, aurkituko duzu zerbait, batez ere gaztelaniara itzulita baldin badago. Bueno, begira. Bueno, hemen utziko dugu. Eh, Benean, Luisio. nik ezagutzen dut erabiltzaile bat, Ana Sartxibena, eta Irratian ez eta dira konturatu horretan. bueno, ba, hemen dago hizketan ari da momentu honetan, bi pertsona hauetako bat behintzat bada. Mhm, bai, bai. Bueno, ba horixe, Anas Archive, momentu honetan Spotifya, ba, kopiatu duela, eta baino gauza gehiago ere badituela. Bai, hori da, beste batean, eta kasu Beste batean komentatuko dugu aipatuko. berriro, hemen. Oso ondo, Luisio, ba, mila esker eta hurrengo ostegunera arte. Datorren astearte, agur. Aio!